Zalditzarekin batera, markestuko dizue, aurreko asteburuko ekimenaren arrakasta ikusita, espero dugu bigarrenean honetan ere jenteak parte hartzea eta animatu nahi dugu jentea parte hartzea ekimen barri honetan. Euskarak aberastu egiten gaitu, eroteko kanpaina aurkeztu dutu dugu, alde batetik alkateak eman dago aurreko asteburuko haren berri, eta nik asteburu honetan 26an eta 27an izango daren barri. Ekimen horretan, proiektu horretan, euskara zekatzen dagoenari, bezeraezin txartentzoa jasoko dabe, eta horrekin irabazten dagoenak, edo saria jasotzen dagoenak, errondatxo bat doan irabazteko aukera izango da. Helburua, euskararen normalizazioaren ikuspegitik, eta aurrekoan izan dako ekimenaren bardin-bardin, eta pintxo lehiaketan bezala, bezerok eta tabernarek euskaraz hitz egitera bultzatzea da horren helburua, eta beste alde batetik euskara, alkateak esaten dagoen moduan, kalitate gehigarri bat dala erakustea ere bai. Udarri osoko, 2019 eta horren hartuko dabe parte asteburuenetan, eta gainera beste material batzuk ere banatu egin dira, eta bertan ikusgai eta bertan izango dabe tabernarik eta bai ere bai bezeroak. Eguneko menua jatera doazen bezerentzat, mantel batzuk, hemen duzuenak, izango dira, eta euren euskara behaztu eta erabilia izateko esaldiekin eta eskatzeko esaldiekin osatako txartelak. Guztira, 10.000 mantel banatuko ditugu. Bilaketa lan egin ondoren eta eguneko menuetan simple ater diren erabilienak ikusita, oinarrizko iztegi eta lezikoa jasotzen dauen giza gida erresa prestatu dugu beraiei emoteko ere bai. 100 liburuzka guztira banatuko dugu. Ekimenaren berri emateko folletoaren eskuorriak 40.000 ale ere kaleratu egin dugu. Taberna eta jatetxetako arduradunek erantzun egokia eman da bela esan behar da, bai ekimen honetarako eta bai ere aurreko ekimenarako. Beraz, animatu egin dugu jentea, bai bezeroak eta bai ostalari beraiek olakoetan parte hartzeko eta olakoetan euskararen alde egin gara lana bultzatzeko. Azkenik eta amaitzeko argitaratu kaleratu egin duen azkeneko dendarik dendaren alea, eta dut hemen alerik, baina horrek ustean dute baltasola zuek ere, bertan, hirugarren zenbaki egin zuzen ere, Udalerriko dendetan eta tabernetan euskara zerbitzuko korreran eramaten dauen ekimenen berri zabaltzea. 2.000 ale banak egin dira, eta horrengoan, aurkeztu dugun kanpainaren berri, emateaz gain, aurreko astean burutako betxon egin pintxan lehiaketaren eta euskarazko proiektuen dotatuaren berri ere irakur daiteke. Decía que vamos a presentar